Lanik gabe geratu diren gonbidatu parea, irakasleak dira, eta irakasleak lanik gabe geratzea ez da seinale ona izaten. Ibaigane, hau da eskola, Deustuko eskola, eta Deustuko eskola hau idanean zorrak itota zegoen, eta urte askoan eskolak ematen ari izan ondoren, lanik gabe geratu dira 40 bat irakasle. Bi ditugu gurekin, Iker Bartzenila eta Amaia Sarria. Arratsaldeon bioela bioi. Arratsaldeon. Gaur egun tristea zuentzat ez? Bai, bada, bai. Amaika, amabi bat urte pasaitu zuek eskolan, Amaia zu ze mailatan zeuden irakasle? Ni aurrezkuntzan nago, baina aurreskolan. Aurreskolan, bai. 4 hilabetetik aurreko umeekin, txikiekin. Zema denbora egin duzu, irakasle? 13 urte. 13 urte. Ja, zemat ikasle izan dituzu urtean? Aurten 12 izan ditugu 2 gelatan. Ja. Eta Iker, zure kasuan? Mikel, barkatu. Mikel, barkatu, bai. Bai, Mikel, zemat urte egin dituzuzu? Sartu nintzenean estraskolarretan dengoen, eta gero ja irakasle moduan 11 urte inguru. Ja. Eta orain irakasle, ze mailatan izan zara? Aurrezkuntzan. Aurrezkuntzan. Noiz jakintzen duten eskola ixtrazioa da? Azkenengo ostiralean. Lehengo ostiralean, alegia gaur 8? Bai, 13an, ez da? Bai. Zuena kristau eskola da, moja eskola da, eta ze pasa da? Zuek bazenuten susmorik edo? Susmorik beti egon dira, zentzu batean, ekonomikoki ikastetxea zegoelako oso ondori argi geneukan guztiok. Baina egun batetik bestera enteratu ginen, itxiko zala. Ostiralean enpresak jakinarazi zuen eta zuzenan esan ziguten itxiko zala bai ala bai. Eta ez zegoen ezer egiterik. Zuek bazen egiten arazo ekonomikoa zituela eskola honek eta hori guztia? Bai, esan duguna, ekonomikoki egoera esan duna. Hori argi zegoen, baina betidanik entzun da hori. Baina bapatean, guri amorro ematen diguna da, bapatean erabaki dela hau, eta irakasleok geratu garela, jokuz kanpo, ez? Eskertuko genuken bere momentuan gauzak planteatzea eta komentatzea ditu, guztion artean ateratzen ditugu ideiak edo, ez dakit, edo esfortzu gehiago egin edo kooperatibat bat sortu, ez dakit, irtenbide bat bilatu, ez? Baina holan bapatean egun batetik bestera guztion langabezira, ez genuen espero egia esan. Bapatean etorri den zerbait izan da, edozein kasutan, eta zorra nondik sortu da, edo zergatik zegoen hain egoera ekonomiko txarrean eskola hau? Hori, azkenean egia da gauzak gehitu egin direla, eta gu irakasleak gara, hori argi eta garbi esan behar dugu. Irakasleak gara eta gu ez gara sartzen kontuetan. Zorra, ez dakit, ni sartu nintzenean ja zorra bat zegoen, baina ez dakit ze puntutaraino zen handiegia ala ez. Egia da gero, gertatu direla gauza batzuk, nire ustez kudeatu direnak txarto, eta heldu gara momentu honetara. Adibidez, kontratu batzuk egin ziren txarto eta horregatik indemnizazioak ordaindu behar, eta zuloa onditu joan da. Eta enpresaren arabera heldu gara momentu batera ja, ezinezkoa dena jarraitzea eta erabaki dutela ixtea. Amaia, eta ikasleekin ze pasako da, zenbat ikasle ditu, 280 bat, ez? Bai, 280 edo. Hor dabiltza, denok batera blokean joango direla, alboko ikastetxeren batera edo. Egia da, guk ez dakigu ezer, guri ez digute ezer esan, eta gurasoei hitzak bai, hitzak onak izan dira. Lasai egoteko, egun batzuetan jakingo dutela, eta dena dagoela ja hor dabiltzezela egiten, eta baina jakin, oraindik ezer ez. Oraindik ez dute ezer esan. Eusko Jaurlaritzatik adierazi dute, baietz, ez? Irtenbide bateratua bilatuko zaila eta 280 ikasle horiek eskola berean hartuko dituztela edo tokia egingo zaiela eskola batean, ez? Eta zuek, langabezira? Bai, uste dugu baietz, ez dakigu. Bai, printzipioz bai. Ulertzen dugu hain lehentasuna izango direla familiak eta ikasleak, hori argi dago. Hori da lehentasuna eta guretzako ere logikoa da, ez? Baina gure beldurra da, hau dana pasatuko denean, ez dakigula zer gertatuko den gurekin. Eta azpimarratu behar da, ez garela bakarrik irakas, baizik eta hor daudela jantokiko
monitoreak, idazkaritzako pertsonalak, eta aurreskolako pertsonak ere irakasleak kontuan hartu behar da, kobratzen dutela zuzenean enpresatik. Ze gu berriz irakasle kobratzen dugu Eusko Jaurlaritzatik, beraz egoerak ez dira berdinak. Ja, hemen Pako Aristik zerbait galdetu nahi du, zerbait erantzi nahi du? Bai, ez, jakin nahi bat daukat, Kaixo, arratsaldeon. Bai, arratsaldeon. Zuen langileak, zarete, ezta hor, ikastetxe hortan, zein da ikastetxeko patronalan? Jabea zein da? Zeinek erabaki du hori? Bueno, eske... Nora jefea? Bai, galdera ona da. Nortzuk dira? Eske galdera oso ona da. Patronala izatez, Fundación Ibaigane da, patronato bat. Eta patronato horretan denok gaude, langileok ere badauzkagu hor gure representanteak edo jendea. Baina ez dakit zelan esan. Baina kontuan hartu behar da, euneko 60 dela monjena. Direla monjena, Sagrado Corazón. Bai, dago kongregazioa da, Sagrado Corazón, eta gero dago fundazioa, Amaiak esan duen bezala, fundazioa dago, eta fundazioaren barruan gaude irakasle bi, uste dut, eta bi guraso, bai, bi edo hiru guraso. Eta gero monjak, baina eurek daukate euneko 60. Beraz, erabaki guztietarak, beraiek daukate maioria absoluta. Eta, klaro, azpimarratu behar da ere bai, hor dauden irakasleak, gure kideak direla azkenean, pasatzen direla hortik txandaka, hori aldatzen doa. Eta horrek guk erabakitzen dugu nor doa norra. Orain daudenak eurari tokatu zaie, baina izan alginen edo Mikel edo ni edo beste edozein. Irakasleok azkenan gaude batzuk agenda 21ean, beste batzuk zuzendaritza taldean, beste batzuk ez dakit non. Eta aurten tokatzen zaizu zuri eta zuri fundazioan egotea. Eta bai ala bai, onartu behar duzu. Fabian Laspadak galderaren bat edo komentariaren bat? Arratsaldeon, Amaia, Mikel. Bai, arratsaldeon. Bai, lehenengo eta behin, elkartasunik handiena, arlo berean egiten dugu lan, ni gainera Deuston ere bai, eta badakit zer izan daiteken eta zer olako trantze itxusi gogor eta estuan egon zaitezketen alde horretatik nire elkartasunik handiena. Kristau eskolak zer du honetan guztia, ze paper hartu du? Zer nolako, ez dut errua aipatu nahi, beraz, baina ardura bai. Zer du, zer ardura du honetan? Eske guk benetan ez dakigu oso ondo, oso ondo ez dakigu nola egin den dena. Guri esan digutena da, Kristau eskolak, fundazioak edo benetan Sagrado Corazonek, kongregazioak eta Kristau eskolak ahal izan duten guztia egin dutela ez izteko, hori esan digute. Eta hori da dakiguna. Ez dakiguna da zer izan den guzti hori. Hori ez digute esan. Eta hori egia da, gu jakingo nahi begonukela zer den, ez da? Hori da gure... Eskatzen dugun, orain ja ez dakit eskatzen dugun, baina lehen eskatzen genuena hori izan zen. Zer egiten duzu, zertan zabiltzate orain? Gardentasun falta duzu, orduan, ez da? Gardentasun falta, ez? Bai. Eta informazio falta ere bai. Arratsalda ere irakaslea da. Bai, arratsaldeon. Arratsaldeon. Nik ere nire elkartasuna hasteko. Hombre, ni pentsatze dut, fundazioak zuek komentatu omen dizue ahaleginak egin dituztela ez izteko. Pentsatu nahi dut gutxienez hori egingo zutela, baina zuekin ez kontatzea oso harrigarria egite zaitez. Arazoa daudenean mahai gainean jartzen dira eta agente guztiek, eragile guztiek gutxienez hitz egin edo derrepente egun batetik bestera enteratzea itxi ingo dutela, pixka txokantia da, ogeizki pentsarazteko bidea jartzen du, edo... Bai, danarako izan da, guztiontzako izan da oso latza zentzu horretan, esaten badizut aldez aurretik, basoaz prestatzen ez dakit, kurrikulunak bidaltzen edo dena delakoa, eta familiak berdin, lekoa bilatzen edo niri adibidez gertatu zait ere, bai, nire badokate ume bat, eta apuntatuta zegoen haurtzandegian, Ibaiganeko haurtzandegian, aita izanik eta irakasleare bai, eta matrikula egin duen, dinot, komentatzeko edo jakinarazteko ze puntutaraino ez genekien ezer. Ja, etzen egitela ezer, bai, Balerdi, apuntea? Arratsaldeon. Nire kide bezala elkartasuna dira zilenik eta behin.
Gero, bueno, iruditzen zait pixka bat, etorri zait burura, distantzia nabarmena dela azpimarratuta, baina fagorrekin, ez? Hango langileek ere antzeko zait zioten ez, bazekiten arazoa zuela, baina egun badi bestera, bapatean ikusiten ui itxi ingo dela, ez? Eta egoera horren aurrean gardentasunez hori dela igual, zuentzako, zailtasun eta kezka iturri, ez? Nik honen albistea jarraitu dut astean zehar, eta badago hemen prentsan irakurri duanagatikan, eta claro, prentsan atera, baina ez dago beste konfirmaziorik, elak komitean dagoela esan du kudaketa ekonomikoari egotzi dio egoera, hau ez? Zuek aipatu zuek esatera kudeatzaileak, baina esplikatu zuenean Ibaigane Fundazioan eta bar, hor ela ere badago edo pixkat eskapatzen zaitu hor ela garek egin dituen adierazpenak nola kokatu? Fundazioan ela ez sinor, fundazioan daudenak dira kongregazioa, gurasoak eta irakasleen ordezkoak, baina benetan orain daudenak, eta nik uste dut beti egon direnak, fundazioan zu horrelako leku batera zoazenean eta norbait dagoenean suposatzen dena dakiena edo eramaten duena, ezta? Zuire esaten badizute, bueno, hau, hemen, hau egingo dugu eta hau eta holan, nolan eta holan. Nik uste dut, han daudenak pentsa dutena da, bale, bai, ondo dago. Baina, ez dakit zelan... Harrigarria gertatzen zaiguna da, hau azken lehengo ostiralean, lertzean nolabait esateko, eta zuek ez jakinaren gainean egotea, eta Mikelek adibidez semea edo alabaia apuntatua izatea, hori da seinale, eskolan irakasle izan da, eta familian baia izena emateaz. Pako Aizti beste apunte bat egin nahi zenuen? Galdera zehatz bat. Egoten dira diru sarrerak eta gastuak. Zorrak sortzen dira diru sarrerak baino gastuak handiagoak direnean. Zertan gastatu duzue? Bueno, guk ezetan. Gastatu dute, zuen nagusi oie. Guk aurreratu, baina gastatu ez. Eta egit, nora joan da dirua? Zertan xautu da? Nola ez da moztu gastua sarrera gutxi zila? A ber, egia da, guzti honetan ez dugu ez da ezer esan, baina egia da, geletan, ja badira urte batzuk, umen kopuru ez da oso handia. Batzuetan bai, hor dauzkagu, gora bera handia dauzkagu. Gela baten 28 dituzu eta hurrengo urtean 12. Eta horrek be bai, kuotak, ez dira kuotak, baina, bueno, diru sarreretan eta inportatzea handia daukate. Eta gero, badaude hor modulo batzuk, ez dutenak urte osoa ordaintzen. Eusko Jaurlaritzak ez ditu, Holanda ez da Mikel, ez du urte osoa ordaintzen. Ordaintzen du bakarrik irailetik ekainar arte. Eta gero, guk ditugun irakasleak gehienak, uste dut denak orain, kontrato finkoak ditugu. Eta orduan, 3 hilabete horiek ordaindu egin behar dira bebai. Horrez gainen, egon dira, Mikelek esan duen bezala lehen, kaleratze batzuk egon dira, ondo egin ez direnak, edo kontratu batzuk ondo egin ez direnak, eta hori indemnizazio batzuk egon dira bebai. Bai, gero bere momentuan ere, arrobi moduan sortu zen aurreskola. Edo horretzandegia, bai. Eta, karo, hor inbertsio potente bat egin zen. Hori, esateagatik, beste gastu bat, ez dakit. Azkenan gu ez gara sartzen horretan, ezke... Bai izaten dugula, daukagun sensazioa da, kudeak eta orokorrean hori txarra izan dela. Ze batzuetan ikusten genuen. Kontratu gehiagi egiten ari dira, edo bapatean hau, kaleratzen dute eta txartu egin da kontratua. Hurrengo bat txarrean berriro komentatzen zen, oie, beste indemnizazio bat ordaindu behar da. Eta gure arteko komentario bat, izaten da, baina, bueno, kontratu guztiak egiten dira txartu hemen ala. Badakit mutur batera joan daizela, baina da saltzagatik pixka bat. Ez dakit, nire ustez kudeak eta ez da hona izan. Eta gero, egia da gauza hon bat daukagula ikastetxe moduan, dela daukagula askatasuna handia, linea pedagogikoa markatzeko, zentzu horretan ez daukagu nagusi bat gainean, esan ez egin behar duzu hau eta hau. Koordinazio handia dago, da gauza pedagogikoak zehazteko, ez dago arazorik, baina gero, lehen esan duzuena, enpresa non dago? Pues enpresa monjak ez daude horrik ikastetxean.
daukate beste ikastetxe bat Errekalden ere bai, eta noizean behin agertzen dira, komentatzeko idazkaritzako pertsonalekin, zelan doazen kontuak, ez dakize, baina guk ikusten ditugu hortik. Da gero noizean behin fundazioa elkartzen da ere bai, guk ez dakigu ezer. Baina ikusten dugunaren arabera, gauzak orokorrean, eske gaizki egin dira. Kontua kontu, gaur izan da azken eskola eguna, nola agurtu dituzu ikasleak, Amaia eta Mikel? Bueno, nik oraindik ez ditut agurtu. Ez, guk oraindik ustelak 24 arte lan egiten dugu, baina... Eta Mikel zuk? Mikelek bai. Pena handiarekin, ze lehen komentatu duzu batzuk irakasleak zaretela, eta badakizue lan hau ez dela lan ez dakit normal bat, ez? Esan nahi dut, langileak gara, baina gero sentimenduak ere badaude hor, harreman estuak familiekin. Hain txikia izanik ikastetxea, guztion bizitza gutxi gora bera ezagutzen duzu, etorkin asko ere badaude, beraz, familia batzuen egoerak ere neko larriak dira, ez? Eta hor implikazio emozionala ere badago. Beraz, agur esateaz da ate bat iztea eta listo, ez da horrela izaten, osea, gelaren barruan dauden gauzak, eta umeek dauzkaten sentimenduak eta bizitza, ez dakit, oso gogorra da, eta guretzako gogorra da, ez, langileak garelako, baina umeentzat ere, azaltzen hau adibidez, esaten zuten, ostras, itxiko da, nire adibidez esaten zidaten, baina zueko zugiltza bat, zabaldu nahi duzunean berriro. Osea, umeak dira azken finean, ez? Mikel da Amaia, benetan eskerrik asko eta suerte. Bale, batzuei. Eskerrik asko. Ibaigane eskolaren, batira, itxiera, eta tankera horretan gainera beste eskolaren bat edo beste, Bilbo eta inguruan beraz adi ibili beharko dugu.